Arratsaldeon, Jose Luisek gonbidatu nau, ertzen eta poema batzuk esplikatzen. Eta, ni behin ezotu nuen poeta bat, eta esan zidan, benetako poetak ez dakiela zer dioen. Ez da, nik uste dut, idazten dudanen pentsatzen nuen banekiela zer nioen, ez da. Baina, hala ere, beti pentsatu dut testu baten benetako autorea irakurlea dela, ez da. Eta guk, testu gai bat edo testu bat inkognita moduko bat proposatzen dugula, ez da? Eta irakurleak autoretza edo irakurlearen esku utzi behar dela. Eta, ideia da, gaurko saio honen ideia da, testu batzuk forma audiovisualan azaltzea eta gero komentatzea. Nik komentatuko ditut apur bat eta proposatzen dizuet bat zer esanik izan ezkero eritzirik edo galderarik edo zer parte hartzeko. Uste dut izango direla 8 proposamen bideo batzuk edo audio batzuk eta gero komentatuko ditugu. Ez da hori da ideia. Eta ipiniko dugu lehenengoa.
testu honekin, nik komentatu nahi nizuen, testo poetiko bat eta literatura orokorrean gauza oso txikia dela, ez da? Ia ez da zer, arratzalde batean egindako gauzatxo bat, kasu honetan, pelikula baten ikusi nuen, gero ikusi ditu testuak ere idatze gai horretaz, ama batek gerran semea hildala berria hartu, da sinistu nahi ez izatea da gaia, ezta. Eta kasu honetan, nik idatzi nuen testu hori duela 56 urte, gero handik urte batzutara beste berzio, beste modu batean idatzi nuen. Orduan, libururen batean edo gelditu ziren, liburu bitan hola galduta bi testuak, eta 40 urte geroago, 40 edo urte asko geroago, jaso nuen laburmetrai hau, Josu Martinezek egina, ezta. Eta niretzat harrigarria izan zen, testu bat irakurri da pentsa daiteke, desagertu dela, ez duela zertako abeli izan, ez da. Eta, denbora garrenean, ikusi nuen zer hori, eta nik azpimarratu nahi nuke sormena, eta literatura dela gauza kolaboratibo bat. Zer normalki, individualismoa idazle bat eta sortzailea, eta individualismo hori azpimarratzen da, ez da? Eta nire ustez, literaturan ez badago kolaboraziorik, ez dago ezer, ez da? Eta hau adibide hona da, ze honi testo txar edo, inora ezi joan testo bat idatzi eta antzina, gero ikusi nuen, ipuin, pelikula hau bihurtuta, eta nire uste beste gorputz badaukana, ikusgarriagoa eta jendearen gana heltzekoagoa. Eta ganera, pasatu ziren beste 5 edo 6 urte, eta ikusi nuen ipuintxo hau, edo poematxo hau, laburmetraia integratuta pelikula luze batean, ez da? Seguru zuetako batzuek ikusi dutela Bizkarzoro. Eta Bizkarzoro da, presupuesto faltaz eta 5 edo 6 ataletan egindako pelikula bat, 5 edo 6 kortometraje balira bezala, baina gero ikusten dana luze metrai on bezala, ez da? Eta nire ustez pelikula importante bat da, Bizkarzoro, euskal ikuspegitik azaltzen da, Euskal Herri erruralean gertatu den euskararen galera, ez da? Eta niretzat, euskaren galera hori, uste dut, Baigorriko Ibarrari buruzari da, baina, nire ustez, 7 probintzietan gertatu da mendiko hizkuntzaren bazterketa hori, da ordezkapen hori, eta nire ustez, pelikula importante bada. Orduan, komentario hori egin nahi nuen, 12 lerroko testu txiki batetatik, edo, holako testo txiki bat, aportazio txiki bat izan daitekeela, obra zentzu handia daukan lan batean, ez da? Eta azpimarratu nahi nuen hori, poesiaren alde kolaboratibo hori, ez da? Beste zerbaitetarako sortzen da, ez da? Batzutan, kasu honetan,
audiovisual bat izan da, baina askotan abesti bihurtzen dira poemak, ezta? Eta, bueno, hori esan nahi nuen. Eta nahi baduzu batematek zerbait komentatu nahi badu, edo bestela urrengo eraman genuen, ekarri genuen Lasartea pelikula hori Bizkarzoro eta Josu Martinez egon zen. Eta, bueno, jendea hor bete zan, eta jendea txalokan, egarrez, eta oso pelikula interesgarria, zuke esan dezunakin da. Eta, jo, baina ez nekien hortik zetorrela, ez nekien zurea. Eta, ja, que buena, posten naiz jakitea, eta zuk esaten dezuna, ez, kolaboratibo puntu hori, oso interesgarria, oso politia. Osea, zu poema hori egitea eta hortan bihurtzea, ja, boro bila. Oso ondo. Gero, azkenean hitz egin dezakegu igual. Kaixo, arratsaldeon. Olerki hori zein izan zen? Errezitatuko diguzu? Bueno, duela 46 urte edo idatzita dago, eta argitaratu nuen 80an uste dut argitaratu zela liburu bat, izuen gordetan dago, eta gero beste bersio diferente batean, berri idatzita, zeneukan eskura zera, eta berri idatzen nuen beste batean, agertu zen beste liburu batean. Baina, bueno, esan nahi du batez, niretzat poema ez da ona. Bale. Osea, nire azpimarratu nahi duana, bueno, kasu honetan da, alduguna egiten dugu, momentuan testoa besteak, baina testu bat kolaborazioarekin, musikarekin, zinearekin, bihurtu daiteke zerbait, ezta? Eta elkarlan hori nire ustez da importantea artean, ezta? Hori nik esan nahi nuen, normalean gaur egun da batez be poesia, literaturan eta azpimarratzen da individualismo sortzaile hori, eta, bueno, bai. Aguantukot. Bigarren galdera. Presoa, zelda bat. Komentatuko nuke honekin, gizatalde handia izan dela Euskal Herrian, kartzelatik pasatu dana, ez da, literaturaren historia, Etxepare, bueno, Iztueta, Etxagun, Hogeita Hamaseiko gerrakoak, 73koa, ez da izan den gure gerra, jende euskal komunitateri, komunitate baztertu askori bezala, tokatu zaigu kartzela urte asko, ez da, eta, horko testigantza txiki bada, poema oso txikia,
eta denborari buruzko gogoetatxo bat, ez da, haiku moduko bat, da, igual esplikatu berko nuke, dagoela idatzita Porto Santa Marian, 81, 2, 3, urtea, pasatzen genuen denbora bila bat isolatuta. Eta, orduko momentua da, ez da. Eta, hor planteatzen dana uste dut da, noiz arte izango da kartzela, ez da, momentu bakoitza eternala egiten da, eta, horri buruzko gogoetatxoa da. Igual urrengoa? Ze gaia antzekoa. Ni galdera badaukat. Bai. Arratsaldeon. Bai. Lehen aipatu duzu aurreko poema etzela ona. Zerk egiten bueno. du poema bat on? Bueno, nire ustez irakurleari gustatzea. Ni behintzat, niri ezei batera gustatzen nire testuak lehitzea. Ezei batera gustatzen, bete ikusten dut hobetu daitekela, ez da? Eta eskerrak entzen dizkidatea papelak eta hori da argitatzen dira, ez ditu berri ikusten. Bestela, egongo nintzateke, ni idazlea barik ni naiz kontrakoa, zuzentzailea. Idazten dut eta sentitzen naiz, igual idazle izate igual hori da, ez da? Ondo idazten duen pertsonak ez du korregitu behar. Nik oso gaizki idazten dut, ni idazten hasi nintzenean hemen dago nik korregitzen zidan, Elisabete, argian. Eta nik beti sentitu naiz, gaizki idazten dudala, eta orden gehiago naiz korretorea. Nire tresna importantena ez da idazmakina, beti izan da papelera. Eta orduan, nire testu buruz ez daukat normalean eritzionik, ez da, eta Zeintzuk hauek, ez dakit. Asuntoa da, poesiaren metafora jarri digu aurrean. Zea, ordulari hori, ondarrezko ordulari agertzen denean, eta armaren zea arila, joku horiek, metafora poetikoak, eta zure testuen irakurketa oso ederra. Ulertzen, iruditu zait, niri, behintzat. Galdera egiten diozorezuk armari, baina armaren geisten da, ordularia orduan dago eta ikusten da denboraren pasa lasaian eta kasi eternala, iruditu zaita. Irudia oso erakargarriak iruditu zaizkit. Normalean, idazleek eta hori izaten dute lan doblea. Egin behar dute idatzi eta gero idatzi hori zuzendu, argitaratzeko kontuekin arduratu, gero ez dakik gero bideo bat zelan egin, eta hori ez da. David Lynch zinegileak esaten zuen, bera pelikula egiten zituela, ez da. Eta pelikula amaitzen zuenean, hasten zela benetako pelikula, beste gauzak, ez da. Pelikula saldu, promozionatu, ez dakit. Eta ni suerte izan dut, zirkustanziengatik idatzi eta beste gauza guztiak, beste gauza guztietaz libratu naiz. Ezta? Eta orduan, ez dakit, nik gauza bat asko ikusten ditu haindik behigual interneten, holako irudia hauek adibidez, nik ez dakit nork egin duen, eta niri ez dit eskatu baimenik ez ezer, ez dakit norden autorea, eta nik ipintzen ditut igual autore eskubideak izango dute, ipintzen ditut hemen nire ez diat eskatu eta
Da hori alde batetik suertea da, ze normalean idazleen edo beste artista askoren problema hori izaten da, obra batek eukin behar dau jarraipen bat, ez da, eta hori izaten da normalean zaiena. Ez da, egiten baduzu kuadro bat, eta gero salduen behar duzu, edo ez da egin. Igual urrengoa? Segundu bat, Joseba. Bai. Toro sentado dirudizu gola, eskua kopeta eraman da. Bueno, ez garretu nahi nizun kartzelako hortan, lehenagotik ere idatziko zenun, eta idatziko zenitun ere poemak, laguntzen zizun zertan, poesia idazteak, bazen nuen kontzientzia hori, ari zinala, poesia idazten, edo bazan iesbide moduko bat, zertzan orduan esperientzia hura kartzela barruan. Bai, guri tokatu zitzaigun denbora oso txarra, 81 Tejeroenaren ondoren, Porto Santa Maria, oso sasoi txarra izan zen, eta zigortuta geunden beti, ezta? Ordu pila bat pasatzen genuen zigor zeldetan, eta hori. Nire lagunak kejatzen ziren nirekin, pasatzen genuen igual 30 egun inkomunikatuta zigor zeldetan, eta lagunek esaten zidaten nik egiten nuela erdia. Entretenitzen nintzen, ez irakurtzen edo, bueno, eta niretzat zan, irtenbide bat, ez da? Liburu baten, zaude, Faulknerren liburu batekin, Mississippin zaude. 500 orrialdeetako denboran. Eta, bueno, nire bentsat, kartzelan, egon bat zeuden sasoiak ez genuena liburu eukitzaiko edo literaturarekiko ezer egiteko aukerarik orduan gogorragoa zen. Kontatuko dizuet anekdota bat, horrekin zer ikusi daukana. Gu, Puerto Santa Marian geunden, 83an uste dut izan zela, eta pentsatzen genuen ez ginela itzuliko joan ginen epaiketa batera Karabantxelera, eta pentsatzen genuen ez ginela itzuli beharrik izango. Eta kondizioa anunziatu zuten goizeko 5etan, zera. Eta motin bat montatu genuen, motin, errez zan gure galeria, eta polizia sartu zen, eta paliza, desastre bat izan zen. Da eraman gintuzten Puerto Santa Mariara, ia biluzik. Kaltza eta kamiseta bat, baina zapata barik, zer barik. Da gainera, kez beteta, unginen, zer egin zan zera, galipoteko zer batzuk erreziren, eta egon ginen gero, hilabete zigor zeldetan, hori ezer barik, liburu barik eta ezer barik. Orduan, hori bai niri bintzat egiten zitzea oso gogorra, oantatzea ezer barik, eta alboko zeldako mutil batek lortu zuen, bera beti biltzen zen zera, eta pasatu zidan, han gu gauza pasatzen genituen zigor zeldetan, manten aria soltatzen genuen, da soko horiekin pasatzen genuen lehiotik zera gauzak. Eta orduan lortu zuen preso komun batekin egin zuen truke bat, eta bera zer eman zion, eta bueltan erregalatu zidan niri Dostoievskiren zelan deitzen zen, Dostoievskiren novela bat, nasa hortan hain izena. Eta
komuneko papel moduan erabiltzen zuen, eta falta zituen azkenengo 40 orrialdeak edo falta zituen. Orduan, pasatu nuen, egon nintzen 30 egun, da irakurri nuen novela hori, 4 edo 5 bider, 200 piko zituen, da orduan 4 edo 5 bider, ez da? Eta bukatzen zen juizioa azten zanean, zilketa bat eta zegoen, nazagorretan nahi izenaz. Baina bukaeran juizioa zegoen, da juizioaren juizio 40 orrialdeko juizio bat, eta juizioa aztean gelditzen zen, falta ziren papelaia. Eta, adibidez, momentu, hilabete hori, liburu faltan pasatu nuen 2 aste, eta gero 2 asteetan irakurri nuen 4 bider edo Dostoievskiren olako noveloi bat, ez? Eta, nire ustez literatura ezen niretzat hainbeste idaztea, baina bai irakurtzea. Zazio horretan gu geundenak, batzuk irakurtzen ez zuen jendeak gaizki pasatzen zuen. Nire lagun bat, hormaren kontra zabaldu zuen bere gura ospitalea joateko. Ezelako gauza, isolamendua aguantatzeko. Da, baina uste literatura oso importantea da kartzelan, ez da? Gai horretaz, pena da, ze gai hori aztertu dauen, eta ni uste lan asko egin dauen mutil bat hile egin da duela utzi jokin urain. Urte pile bat egin zituen kartzelan, eta liburu pile bat idatzi du kartzela eta literaturaz, da... Crimen y Castigo, es Resurrección. Novela akordatu, Resurrección deitzen da, Dostoievskiren novela famatua, nik ez dut bukaera sekula irakurri. Eta jokin orain, hori duela 10 egun edo hil zan, eta beste ipiniko dugu? Aurreko poema bigarren galdera deitzen zen, hau 3. galdera, eta otor liburu baten galdera pilo bat beste zer eginik ez genuen, da galdera pilo bat ez da denak argitaratu ziren, baina holako haiku estilokoak edo ziren pixka bat hori kartzelako batez ere isolamentuko egoeran. Nire bintzat ez dut nituen 4 kartzela eta Karabantxel zan, ez dakit, pelikuletako Bazterra oso Brooklyn edo holako zera 800 preso geundenan eta desastre bazanango bizimodua ez da, baina nazte borrazte bat, baina isolament bakardade imposiblea zen. Eta martuten ere kartzela oso normala edo kartzelan, baina beste 2 kartzelak máxima seguridadeko kartzela edo deitzen ziren orduan, eta bai isolamentuarekin da jolasten zuten, eta denboraren nozioa galera aztearekin, eta hola, eta orduan, poema batzu
bentsat horri buruz dira, ez da? Denborari buruz, eta... Ze momentu bat, hor gogoratzen du aurreko azken poema honen esplikazioa, erloju barik, zelda batean, dezer barik, erloju barik, denbora normalean, denborarekiko harreman bat daukagu, eta isolamendu egoera batean, eta erloju barik, arraroa da, denbora bera ere. Eta horri buruzko. Beste jarraituko dugu? Noiz eta zergatik egin duen testu hau ere Puerto Santa Mariakoa da, eta Puerto Santa Maria ez dakit Cádiz dan edo Huelva. Baina Portugaleko irratiak entzuten dira. Osea, mugatik ez dago urrun. Eta, Larogeita batean, eta hori, hizkuntza oraindik, demokrazia omen zen, baina gu Puerton euskera oso, euskera debekatuta genuen bizitetan ezin genuen euskera egin, eta hori. Eta ni behintzat, momentu batean, euskaldunen eskizoglosia horrekin, euskera debekatuta, edukazio frankistako euskera errekuperatu nuen 15-16 urtekin, eta erderaz egin behar horren pizkat kontra nengoen, eta irratia eta entzuten nuen, Radio 3 eta gustatzen ziteedan gaztelaniaz, baina hasi nintzen, portugesez entzuten irratiak eta hori. Eta gero, portugues irratia entzuten, pixka bat imaginat, mundu hori horretan eskapatzen nintzen buruz bintzat hizkuntza portugesarekin, eta imaginatzen nuen kaleko bizimo bat hori, eta irratian ikasitako hitzekin eta egin nuen
testutxo hau, kalea, gargolak, eta bueno, jendea paseatzen, eta bueno, tristura eta mundua imaginatzeari buruzko esaldi horiek, eta hori. Eta lehenengo testuarekin bezala esan beharko nuke, testua ni pentsatzen nuen hau zela inoiz inora joango, eta Mikel Laboaren abotzean entzun nuenean niretzat izan zen gauza bat, beste dimensio bat, ezta? Ez testuagatik, baizik eta, bueno, Mikel Laboa badauka poesia hutsa den kantu bat, eta bakarrik esaten dago, bentatik nator eta bentara noaz. Eta, bueno, Mikel Laboaren abotza sortu egiten dago mundu bat, eta kasu honetan niri impresio hori egin zidan, ezta? Bueno, hori. Eta hizkuntza aldaketa, eta ni badakit hizkuntza espainolak ez dauka imperialismoarekin zer ikusirik, baina badauka. Eta, bueno, hori, eta bentsat, momentu honetan ez da nuen, bueno, espainolez ez dut idatziko dute gallegos edo portuguesez edo zein hizkuntzatan, ez da, eta, bueno, pixka bate gogo eta hori dago hor atzean, ez da. Eta debekuak, orduko gauza bat, igual iruditzen bazaizue, igual gehiegi esaten dudala, debekatzen duen nire aitita mamak zar-zarra ziren, eta joan ziren egun baten bizitatzera, Puerto Santa Maria araño, 1000 kilometro izango ziren, eta nire aitita mamak ez zuten gaztelaniaz egiten, inoiz ez nien entzun, eta gu geneukan sistema bat bizitan, aparteke zigortuta geunden, eta bizita 5 minutukoa zen. Baina geneukan sistema botoiak sakatu behar ziren, beste partekoa entzuteko, ezta? Eta ipini ziren aitit eta mama, eta, bueno, sekiten zela, eta esan zuten zer sakatu behar da. Esan zuten, ze botoi sakatu behar da, eta amaitu zen bizita, ezta? Euskeraz hitz bat esan ezkero, ja, abisatu zuten, ezta? Hitz bat entzun ezkero euskeraz, bizita mosten zala. Eta, bueno, ejemplo bat ematen dizuet, ejemplo bat, ezta? Igual beste bat.
bueno, Izorretan jaio nintzen, orduan Durango zan. Ni alde egin da gero errekuperatu zuen Izorretak udaletxea, dori. Durangon jaio nintzen, baina, bueno, Durango eta Izorreta dira Budapest bezala. Ez da, Buda eta Pest erreka pasatzen da erditik, eta bi herri dira, ez da. Da, ni umean nintzela, niretzat Izorreta zan, jaio nintzen, da mendia esateko, ez da, mendiko hizkuntza hitz egiten zen. Izorretan, Durango hiri frankista bazan. Eta, bueno, erreka hori deitzen da Ibaizabal, ez da? Bakizue gero, Bilboraino iristen dela, eta batzuk nerbioi deitzen dute, baina, bueno, Ibaizabala da. Ibaizabal hori ez da zabala, da nahiko mea eta erreka bada, ez da ibaia. Eta orduan, umetan bainatzen ginen, 60ko industrializazioak, 60ko hamarkadan hasi zen industriak hasi ziren jartzen, da hasi ziren halako baten fabriketatik ziginkeria bota eta arrainak hilda etortzen ziren, gero erdoilearen kolorekoa bihurtu zen ura, ja ezin zen bainatu uretan, eta, bueno, holako, Euskal Herriko beste erreka tipiko bazan, Euskal Herrikoa, 60ko krisi industrialaren sasoikoa, eta, bueno. Eta, bueno, umetan jolasten genuen, han bazeuden zubi batzuk, baina gehien baten pasatzeko harri hilada batzuk egoten ziren, ez da? Harri pausueta deitzen da, bueno, gure hango parte handi bat harri pausueta deitzen dugu, baina harri pausua dira, harriak errekan zehar ipinita alde batetik bestera pasatzeko, ez da? Eta, bueno, umetako oroitzapenari buruzko gauza bada, exilioan, ez da? Eta, igual reflexio abur bat, nik nostalgiarik edo hola, exilioarik nik ez dut sentitu. Igual testu batzutan ematen dago, edo nik ikusi dut gero jendeak interpretatzen duela oroi mine handi batekin. Nik oroi mine handirik ez nuen sentitzen. Baina aldi berean bai zerbait, gure herri hau, hemen ni behintzat konparatzen dut odoloarekin, ez da? Da lotura bat, ez mentala edo hori, baina bai, odolo, ez bihotzarekin lotua, normalen irudikatzen badu, baina odolarekin bezala, ez da? Hemengoak garela eraren batean, ez da? Eta hori batzutan, nire kasuan mintzaz, Euskal Herrian 20 urte pasatu ninduen, da gero 40 kanpoan, pixkat arraro ere bazen, zetako akordatzen naiz zera, ez da? Eta hori, horri irudikatzen da, erreka horretako ura erango genuen gaztetan, eta, bihotzetik pasatzen zaigu ur zikin hori, ez da, etengabe, ez da, naiz eta erreka hundia izan, erreka hundia ez izan, Nilo edo Ganges edo Danubio, erreka, naiz eta erreka txikia izan, hori geurea da, ez da. Da hori, sortzen da, egiten da konparazioa, odolarekin da, ez da, pizka sentimen edo konstruzio mentaletatik eta emozioetatik aparte bezala, ez da, hori da ideia.
urrangoa, ikusiko.
Bueno, bau, Mireia Gabirondok egin du, gauza, nire asko gustatu zitzaidan, batez ere, bueno, gure testoak, nireak eta edozein euskaldunena oso markatuta daude, ez? Euskaldunak egin ditu ematen du, ari dela bere buruaz, ezta? Eta nire ustez euskaldunak edo bere berrak edo planteatzen ditu bere esperientzia pertsonala, gai unibertsalak, ezta? Eta euskaldunak etengabe egon behar dugu egiten unibertsaltasun horren bila espres gurea espaliz bezala zera. Eta Mireia Gabilondok egin duen lan hori hartu du testo bat esilioari buruzkoa, gure esilio edo, baina aldatu egin dau lekuz eta hor ikusten dana afrikar imigrante bada, Lisboan, umea zaintzen diote, betxe batean, umearen bila ba, eta niri asko gustatu zitzaidan hori, aldaketa hori, ez da? Esilioaren esperientzia hori lekuz kanpo bizitzearena, luzaroan, esperientzia unibertsala da, ez da esiliatu politikoena bakarrik, eta inmigranteena eta jende gehiagorena, ez da. Eta esilioa, barne esilioa izan daiteke, norberen herrian ere, jende asko sentitzen da lekuz kanpo, ez da, motibo diferenteengatik. Eta, itzuli behar naiz, hasierako ideiara, ez da, egiten duzu batzutan testu bat, inora ez dena zertan joan inora, ez da. Eta kolaborazioari esker, kasu honetan kantu bat dago, abotz eder bat dago kantatzen, eta Mireia Gabilondo zinegileari esker, eta hor jende gehiago parte hartuko zuen, ez da. Kolaborazioari esker, gauza ederrak sortzen dira, ez da. Joseba, sormen prozesuari buruz labur balin bada. Etorrite zaizkizu poemak eta hier lana badago, kolpetik idazten duzu, nola da zure sormen lan prozesu hori? Luzea, badakizu noiz hasi, noiz buka, gaia noiz erabaki, errealitatetik jasotzen duzu, zehoz esan dezakezu horren inguruan? Testo bakoitza diferentea da. Oso diferentea da, segun zer. Poema normalean idea bat, testo hau konkretoki, portuguesez idatzita dago hau ere, baina Puerto Santa Mariatik 20 urte geroago, da esilioa luzatzeari buruzkoa da. Ez da esilio bat, urteko, nire baneraman 20 urte, eta Euskal Herrira itzultzeko esperantzari gabe, ez da. Orduan esilioa, orduan, gertatzen da egoera arraroa, ez da. Eta sensazio horri buruzkoa da, ez da. Odola urzarrean batetik aurreko kantari lotuta, gurasoak hemen nituen, bizirik, eta itzultzeko esperantzari, hori zelan formulatu, ez da, eta zaila da formulatzen, ez da, eta, ni okurrit, hasi pentsatu nuen,
angustia hori azaltzeko irudien zerrenda bat egin duen, ez da? Hori da, poema hori da. Eta nire ustez egin duen banaiko, egun pare baten. Baina, bueno, gero izan ditut beste idea txarrago batzuk, eta adibidez moroen Euskal Herria kolonia bat pentsatu nuen rifeinoei eta Euskalduna antzeko goera suertatu zitzaigula, osea, gure herria kolonia bat zela, ez da, edo hiru kolonia, Euskaldunak gure herria hiru kolonia da, ez da, iparraldea, Nafarroa, eta zera politikoki hiru kolonia, eta ondo performatuta gaude, eta gai horri buruz hasi nintzen idazten, da 7 urte pasatu nituen, hori moroen liburua, jendeak ezin duela irakurri, eta kulturismo gimnasio egiteko eta erabiltzen duela. 5 kilo pisatzen dau liburuak, eta bueno, orduan, igual idea bat, bueno, hau egun pare baten irudi hori, euri hori, zer hori, eta beste batzutan, idea, beste moroena, saiakera, eta saiakera historikoa, eta 7 urteko investigazioa, eta, egin beharra, ez da. Bai, amaierarako behar luke galdera, baina baina egin nahi dizut, asto ingo dut, eta umore pixka batekin, txar guztiak, poema guztiak dira, ados, argitaratutako guztiak baina arte, txarrak, esan duzu, ez? Oso txarrak. Bueno, orduan, benetako ononak, oain idazten nahi zea, noiz, oain argitaratuko dituzu onak. Ez, niri poema onona besteenak gustatzen zaizkit. Poema pilo bat dago, baina besteenak ikusten ditut, perfektuak. Ez da falta izbat, ez da zera, eta nirea dela pentsatuko, nik egin badut, sentitzen eiz obligatua hobeto egitera, eta orduan hobetu daiteke, eta sensazio hori ematen dit. Joseba, 5 kilo esan dezu, 5 kilo, bai, aurre atatzea. Daramat, 5 kilo, moroak arabelaino artean, badaramat irakurtzen eta aze gozamena. Sartu naiz hor buru belarri, liburu honetan, eta esango dizut nola iritsi naizen liburu honetara. Ni irakaslea naiz, eta erbestea, exilioa aipatu dezu, nik ez dut bizitu, baina aurten ezagutu ditudan ikasle batzuk, Gazatik etorri zaizkigu, eta horiek ezagutzen ari dira. Familia honek bizitu du oso egoera gogorra, Israeleko bombardeaketengatik, eta nahi suertatu zait neskatilaren ingeleseko irakasle izatea. Badauka neskatila honek bombengatik matraile zurra falta zaio, eta ikasturte hasieran zegoen oso triste eta lurjota, eta nik ariketa batzuk eta ingelesez, ez da. Begiratu ere etzidan egin nahi da. Bururatu zitzaidan, emango dizkiote ChatGPTekin lagundutako ariketa batzuk, baina arabieraz. Haze irriparra. Irriparra horrek aldatu egin dit. Hola, gauza asko aldatu izkit. Eta esan nik arabiera ikasi berdet. Eta hortan diardut, urritik handa jotasu, eta zer hartu, eta, ezagutu dut emakume bat Marokoarra. Marokoarra, bera amaziga da, bai? Eta ordun da, horra aritu nahi zikertzen, da erdiaroan nola banukasitarrak ere bihurtu ziran, baskoiak eta musulmanak tal, eta apalean, ez dakiz zenbat urterez, liburu hau neukala 5 kilo, bai, ez dakiz zertako zan, da lehioak eusteko, eta hasi irakurtzen da, hor ikusi dut, tetuan da, noa udara hontan
ni bakarrik teatuan era, hizkuntza eskola batea, aste betez, eta, bueno, hor jarraituko dut, arabiera ikasten, eta ze pasioz irakurri dut zure Arbasorren Pedro Hilarion Sarriona Indiaren... Arbaso ez abadea zan, Vale. Bueno, baina familiakoa. Bueno, apellido bera Bai. duka, baina, bueno, nire ez dakit. Eta hori, nola egintzun lehenengo gramatika amazigera, esate dizut, nire arabierako irakaslea bera amaziga da. Eta, bueno, Hilarianoek rifeño, Bai, lehenengo gramatika Hori eta da. lehenengo hiztegia egin zuen. bai, Baina Marrokoko arabea, lehenengo gramatika eta lehenengo hiztegia egin zuen Zarauzko batek. bai, lertxundik. Bai. Eta gero irakurri dut nola kontatzen zuen, gero Ibañezek hartu zitula, behin Sarrion Handia hilda, kuaderno batzuk, Bai. hiztegi egiteko, eta gero bere izenean jarri zitun, eta beste kuadernoak erre. Bai. Eta esazten beria zela. Bueno, eta gero badiozu, 726. oharrean diozu badaudela 40 kuaderno Tangerreko artxibategian. Eta ikarragerrizko atrebentzia ukidet eta idatzi egin dut Tangerreko Eman artxibategira. Eta erantzun egin didate. Da. Eta esan didatek, el padre Omar se va a poner en contacto conmigo, eta ezakit bai. atrebentzia handia izan dut, ze ona. eta barkamen eskatu nahi dizut, ezakit, egian Bai. urte hauetan guztietan norbaitek egin du hori. Bai. Hor dago, kasedako gizon bat, Bai, interesatu zana liburu honekin, ze bera Franco hil zan urtean eta Zeutan zegoen soldaduzka egiten, eta preso sartu zuten, eta eskapatu zen, eta hil izan gero Marroko zen, eta duela 10 urte joan zen papel horien bila. Hor, zera, da Tangerreko bispadoan, esan zioten ezin zuela, bueno, ez zioten baimenik eman. Baina hala ere sartu zen ara, esan zion bibliotekarioari baimena zeukala, eta, bueno, horri bilizen papel horiekin bai. orduan hor daude kuadernoak. Hor daude kuaderno horiek. Bat ematzu bai, hor Javier Ayape deitzen da gizon hau, eta hor bera egon mugitu zen hor, bai. Bai. Bueno. Xelebrekeria. Bai. Beste bat igual ez, beste. No sé, ya.
Hau gozekoek, zuzendari ez dakit, goze taldeak atera zuen, goze taldea, ja desegin zen, Ineso Sinabek musikatu zuen abestia, da testu honen gaia da Santagedako soroetxea, ez da, eta Santagedako soroetxea bakizu historian leku berezi izan dela, ez da, bertan hil zuten Espainiako presidentea, Antonio Cánovas del Castillo, 1884an edo 16an edo. Kubako gerra zan, eta anarkista katalan batzuk fusilatu zituen gobernuak, kubanoen alde zerbait egiteatik. Eta orduan, mendeku moduan, anarkistak katalanak Montjuiten fusilatu ondoren, Italiatik etorri zen anarkista italiano bat, Michelin Giolillo, eta hor balneario aristokratiko horretan, arrasaten ostatu hartu, eta Espainiako presidentea tiroka hil zuen. Gero Michelin Giolillo urrengo astean ejekutatu zuten Garrote Bil deitzen den forma horretan ejekutatu zuten Bergaran. Bergarara joaten bazarete, kartzela hori handago, eta aurrerapen handia gonda hor, ze, Durangon Guardia Zibilaren kuartela da, eta handiagoa lehen baino. Eta Bergaran, Michelin Giolillo ejekutatu zuten kartzela, gaztetxe bihurtu da, ezta? Eta gainera, bera egon zan zelda da gaztetxeko biblioteka. Osa, zozer, bastarren baten gauzako bera doaz. Eta, motibo horrengatik edo beste batzuengatik, balneario aristokratiko hori Santagedakoa bihurtu zen 20. mendean hasieran soroetxea, ezta? Hospital psikiatrikoa. Eta, egun baten, banengoen Arrasateko lagun batekin, hizketan, eta kontatu zidan futin egiten zuela egunero korrika egiten zuela. Esan zean, goizeko 8etan jeikitzen naiz eta korrika joaten naiz Santagedatik etori. Eta ni galdetu nion, ni banekien hor 23 urtez edo luzaroan egon zala ingresatuta Leopoldo Maria Panero. Leopoldo Maria Panero deitzen zen poeta espainol bat. Eta galdetu nion, eta ez duzu inoiz ikusi Leopoldo Maria Panero? Da, berak ez zuen ezagutzen Leopoldo Maria Panero. Baina esan zidan, hori ez dut ezagutzen, baina egun baten gauza raro bat gertatu zitzaidan. Eta korrika zijoan goiz batean, barrutik, tipo batek deitu egin zion, gelditzeko. Eta mesedez gelditzeko. Eta bera gelditu, eta arrezira hurbildu zen. Eta gizon horrek esan zion, enteratu berri zala, paraje horietan soroetxe bat zegoela. Eta susmatzen zuela arrezi hori, bien arteko arrezi hori zala soroetxearena. Eta urgentzia handiarekin jakin behar zuela zein zen barrukaldea eta zein zen kanpokaldea. Eta bera bildurtu egin zen, bildurtu egin nintzen eta alde egin nuen korrika. Eta hori kontatu zidan, eta nik egin nuen, testu hau da horren transkrizioa, ez da, gertaroan transkrizioa. Eta niri iruditzen zeite importantea dela, maila individualean eta maila kolektiboan, normalean pentsatzen dugu, norbera dela normala,
ezta, eta besteak raritoa direla, ezta. Beste jentea dela pixka bat arraroa, eta maia gero kolektiboan, ba hori, ba aurreritzi asko izaten da, ba beste jenteari buruz, eta da hori xenofobia, bueno, gauza guztiaiek, ezta. Baneukan lagun bat motrikun, eta esen irtetzen motrikutik, eta esaten zuen, ezala urtetzen motrikutik kanpoko jende oso arraroa dalako. Eta orduan, bueno, bagaia beste buruzko eritzia, eta besteak norbera zentzunezkoa eta normala, eta besteak arraroak edo pixka bat aldrebesak etori, aurreritzi horri buruzko gogoeta bada, ez da, abestia, eta soziologoek eta politikoek eta esaten dute, arazo eta gerra askoren motiboa dela besteekiko eritzi txarra, ez da. Atxaldeon, zure poemak edo testuak musikatzen dituztenean, aurrez jakiten duzu, baimen eskatzen dizute, ustegabean entzuten dituzu, gero, nola izaten da kontu hori? Bai, kasu honetan, segun, kasu honetan, Amaia Paolaza egon zan neska bat ezautzen nuena, goze talde honen managerra edo zan, da ezautu nuen da berak eskatu zidan testo batzuk prestatzeko musika ipintzeko, eta musika Ines Osinagak ipinizien, uste direla 12 edo 14 edo 12 uste direla abesti, ez da? Eta hori, egin nuen testoa abesti izateko. Abestia poema irakurtzeko idazten dut ni normalean. Da, idazten duzunean, suposatzen duzu, irakurleak ez duela lehenengoan ulertuko. Da, orduan, ni bentsatola leitzen dut poesia, aztenaz leitzen, eta ez dut ulertzen, saltatzen ditut diru lerro, gora, bera joten ez, gora eta bera, eskiaran gora eta bere biltzenaz. Testo poetiko bat ulertzeko. Normalean, espero dut, edo honen mitza idazten duen, pixkaten imatiko izatea, eta joku hori, bere irakurketa joku hori momentaneoa gertatuko dela, ezta. Abesti bat egiterakoan, abestiaren egitura diferentea da, eta egon behar da formaren bat, airean harrapatzeko esan nahi dena, ezta. Eta orduan, kasu honetan, abestia eta estribilloa eta pixkat argia da, ezta. Ez da poema irakurtzeko poema baten, ez dauka idazkera bera, ezta. Orduan, kasu honetan, nik idatzi nuen Inesek musika ipintzeko, ezta? Beste kasu batzutan, nik ezautzen ditudanetan, nik idatzi nuen adibidez Martin Larralderen testu hori, eta Ruperrek bere kontura bihurtu zuen abesti, ezta? Eta Mikel Laboarekin berak aurkituko zituen testuak liburuetan etola, eta nik gehienetan ez du zer ikusirik izan abestiarekin. Eta baimenik ere ez diat eskatu. Salbuespen batzutan, Ruperrek egin zuen disko bat esate baterako memoriaren mapa, nire testuekin, da orduan bai elkarlan moduko bat izan zen. Batzutan berak hartzen zuen testu bat, edo berak musika eman, eta nik ipini nuen letra. Eta, baina, kasu bakoitza, historia diferentea da, ezta?
Cervantesen ruta. Em? Duela 2 urte, Cervantesen ruta egitea junginan jubilatuen elkarte bat. Eta gidaria oso ona izan zen. Eta ingen du ruta guztia, herri. Eta Cervantesen, nik ez dut Kijote irakurri, eta Cervantes ere esnekien asko. Eta, iruditu zitzaidan, bizitza, kartzelan egoten dobra guztia, nire idazketa guztiak zeldatan da egin zituen. Cervantes, bai. Kuriosoa, similitudeagatik esan nahi dut, zerea sorotza zeukaten, da beti hor atxilotua zegon, da idazten zuen atxilotuta zegoela, eta... Ne ustez idazleen ezaugarri bada, normalean alperra dira. Ez dute lanik egiten, nekazari izan ezkero, baserritarra izan ezkero ezin zenuen idatzi libururik. Dauden alperrek egiten zuten, apaizek eta... Eta gero jende asko egon da, ez da Goitisolo anaiak, errentetatik bizi izan dira, eta denbora zuten, da orduen, badauka, eta klaro, presoak ere predisposizioa dauka idazteko, ez daukalako beste zereginik, ez da. Gu herria destuan sortu ginen. Arbasoek aberri mendrea utzi ziguten, merkataria beratsek merkedo gario, erosten dituzte gure lurrak. Gure jendearen ezurrak, lurrak eta ezurrak. Eta badoa zurtaroak, eta gu ere bagoaz, gero eta gutiago gara ginena, gero eta urrutiago ginena. Zer geratuko da gerorako, leku izenak agian ez besterik, Ursuia itxasu irulegi, osuruk eta txoko maitia. Jendeak misterio aire batekin, ahoskatuko ditu izen zaharrok. Jendeak misterio aire batekin, ahoskatuko ditu izenok. Hizkuntzaren galerari buruzko gogoetatxo bada, ez da. Ikusi nuen hori hizkuntza galduta eta toponimia euskalduna mantentzen zala Lapurdiko kostaldean, sasoi batean, eta gero hori ikusi nituen beste herri batzutan, ez da, Kuban bertan, toponimia indigena asko dago, baina indigenak desagertu egin ziren 16. mendea ja, ez da.
Dala ere, Guanabo, Guanabakoa, Barakoa, bueno, toponimia pilo bada, baina horko hizkuntza eta kultura eta erabat desagertu zen, ezta? Eta ez da gine Franco hil zanean eta gure 70ko hamarkadan, 80ko hamarkadan, eta hori, zegoen ilusio bat, hizkuntza errekuperazioarena, independentzian ere sinisten genuen, edo, bueno, sinestu nahi genuen, eta, bueno, ni iruditzen zait, Euskal Herrian, dalako beste herri askotan, hizkuntza mantentzea, itzelesko sakrifizio da, oso zaila dela, eta korrontea, kontrakoa dela, eta pixka bat da gogoeta bat, historiaren martxari buruz, ezta? Eta, bueno, ez dakit. Ni beste dakizue hizkuntzaren egoerari buruz, da ordezkapenari buruz, eta hori, da ikusi dut herrietan, hizkuntza zaharrarena normalean leku izena gelditzen direla, ezta? Eta jendeak normalki ez dakiela leku izen horiek zer esan nahi duten ere, ezta? Eta, bueno, pixkat da gogoeta horri buruz, ezta? Eta urteekin gero, ni gero guan naiz esate bateko iparraldeko ideia hori da Lapurdikoa, ez da, baina gero barrukaldean 40 urte hauetan galdu da modu harrigarri batean hizkuntza, ez da, eta bueno, hori da gaia. Aipatu duzu idazleak direla alperrak, eta baita ere bestela errentetatik bizi direnak, edo bestela espetxean denbora dakartenak, ezta? Nire aitak euskeraz hasi nintzenean, alfabetatzera hasi nintzenean joaten, gerrak umea zan, eta beldurrez bizi zuen hori, hasi zita egun baten kartzela sartuko zaituzte, eta hola. Eta gero idazten hasi nintzenean, dargian idazten nuen, eta hori, eta esaten, Jose, bierri noiz hasiko zara. Lanean noiz hasiko zara. Eta nik aitarekin eukin nuen azken konversazioa, urrengo astean hile egin zan, baina banan nengoen, da galdetu zide, telefonoz eta galdetu zide, Jose, ze iten dozu eta nik esan nion, unibertsitatean literaturako klase bat eta liburu bat amaitu ontsa, eta bierri noiz hasiko zaraz. Nire 60 urte neuzkan, ez da? Eta, pizka broman, baina hori, nik privilegio, kartzelan egotea eta zera, baina idazle moduan, suertea ukin dut, ez dut, idazteko, privilegiatu bat izan naiz, Bai, hoxe zan galdera ez, lan ingo bazinu etzenuke idatzi beharko, behar bat da zuretzako idaztea, barrutikan ateratzen zaizun zerbait bai ala bai, edo besterik gabe. Bai, moroen liburua esate baterako, nire ustez, nik ikusten dut hemen gizarte, ejemplo, lehen aipatu dut, broman esan dut, gure herria kolonia dela, eta perfumatuta gabiltzala, broma da, baina, nire ustez, herri kolonizatu bat gara, eta gainera, herri kolonizatu pasatzen zaie, ezin duzu esan herri kolonizatua zarela, gainera. Ulertzen duzu, eta esan behar duzu demokrazian bizi zarela, bestela ezin duzu. Eta, nik sentitu nuen momentu hartan, eta gainera, zerratik idatzi. Ni momentu batean, sentitu nintzen, 1918an, 19, eta
ni egon nintzen kartzelanetan, rollo guzti burruka politiko baten barruan, eta momentu batean ni sentitu nuen, nik nahi nuen guztiaren kontrari nintzela. Osea, gu burrukan sartu ginen eta momentu batean, gu egiten ari ginen, geure kontra, nahi genuen guztia ari ginela lortzen. Eta ni sentitu nintzen oso inkomodo, ideologikoki, ze Euskalduna zer garen, eta hemen zeuden debatean nire ustez absurdoa ziren, ni bentsaten nituen ulertzen, eta idatzi nuen liburu hori behar batekin, pentsateko nire ustez gauzak beste erabatean ulertu behar da, beste erabatean ulertu behar da hizkuntzaren problematika, beste erabatean ulertu behar da violentziaren gaia, politikaren gaia, eta dirua, gero ekonomia edo klase burruka nola zera emigrazioa guzti hori, eta ni sentitu nintzen obligatua zuk esateko liburu hori idazteko, ez da, ni bintzat ez dut idazten, nik entzuten dut batzutan literatura idazten dela norberarentzat. Nire buruarentzat ez dut dezer idazten, gaina zei gustatzen, nik daukat idazle pila bat, gustatzen zedena irakurtzen, nireak ez ditut irakurriko, haitzen duzu. Nik ez dut nire buruarentzat idazten, nik idazten dut zerbaiterako, da normalean, segun ze testo, helburua argi batekin, ez da? Helburu soziopolitikoa edo ez dakit, edo testu poli batek idazteko humorezko zerbait egiteko gogoarekin, edo, baina nire ustez beti idazten da, nire logiometzat, zerbaiterako, ez da? Orokorrean, gu nire ustez Euskaldunak minoria bagara, historia azeleratu baten barruan, gure hizkuntza gal zorian dago, eta sentitzen dut obligazio ere, gure hizkuntza bakarri, eta gure kulturaren alde egiteko. Eta politikoki ere, nire ustez, obligazio politiko badaukaguz, Euskaldun bakoitza ez bada sujeto gure herriaren aldeko zerbaitetan, ez daukago herririk, ez da? Eta ez badaukago herririk, behintzat demokrazia forma bada, egitea zerbait. Nik idazten daki, justo, futbolean, neki jamal bezak, futbolean egingo nuke, eta bandera bat ataratzeko, Bernabeun, baina, idazten dakit apur bat, baina nire ustez zerbaitegatik egiten ditut nire gauza bentsat, ez da? Gero beste gauza bada egiten duzunak, lortzen duen egiten duzunak, nire ustez, batez ere, herri minorizatu batek eta hori, dena eginda ere, alduen guztia eginda ere, ez du zertan lortu demokrazia minimo bat, eta eskubide minimo batzuk, eta hori, ez da? Baina egiten ez badugu, ez dugu lortuko seguru, ez da? Eta, nahi bentsat, ni sentitzen dut obligazioa, egiteko aldudan, ez da? Literaturan eta beste gauzetan. Euskarari buruz ari zinela eta nola ikusten duzu egoera hemendik 50 urtera esate baterako? Gaur Bizkaiko gotzaiak zerbait esaten zuen, ez? Honi buruz kezkatuta edo dagoela ze gertatuko ote den. Zuk nola ikusten duzu? Ez dakit, ni behin uste dut naizela. 50 urte barru. Ez dakit.
ez dakit, nire ustez, bueno, historia mendetan oso lentoa izan da, eta herri minorizatu batek, bueno, egitura espainol eta frantzesaren azpian biziraun dute. Eta nire ikitxamamako haindik bazek ez zuten erderaz espainolez ondo egiten. Baina hori ja imposiblea da. Da Euskalduna galdu dugu, ezaio importantzia ematen, baina oso importantea da kultura batean monolinguismoa. Guri anistasunaren ez dakit zera ezartzen zigute, oso importantea da anistasuna, baina espainolen 90% espainola dira, ez dute beste hizkuntzatan irakurtzen, ez ezer egiten. Eta frantzesak berdin, eta amerikanoa berdin. Eta euskaldunak, anistasuna bai, baina ez dut ezagutzen jende oso gutxi ezagutzen dut, euskera lehenengo hizkuntza daukana. Eta nire ustez euskaldunen heldulekua azkenengo mendean simbolikoa dela. Ja hori hasi zen 18. mendean, apologistekin etori, hizkuntza bera defenditzea, simbolo moduan, zera ez da, baina errealitate oso gogorra da, eta kolonialismoa, beste izen batzuk ipini alzaizkio, baina, kolonialismoa ere bai, oso aurreratua da, eta hizkuntzaren alorrean espazio monolinguak, eta duela mende erdi oraindik hainbat zeuden, batez ere mendian, mendiko, euskera esan mendiko hizkuntza, baina mendia euskalduna zen, eta portuak euskalduna ziren, arrantzaleak euskalduna ziren, eta azken 50 urtetan, sektore sozioekonomiko horiek desagertu indira. Arrantza desagertu da eta agrikultura desagertu egin da. Joaten zara baserrietara, txaleta dira. Orduan, euskara zen mendiko hizkuntza, hizkuntza minorizatuak izan direna 19 eta 20. mendean, menditarren hizkuntza, baina espazio hori ere desagertu zaio euskerari. Ezkerrak, 70ko hamarkadatik hona modernizatu ziren euskaldunak eta hiritartu, baina hirian euskaldunak minoria, oso minoria dira. Eta ez daukate espazio bat edo kultura bat berezia. Orduan, eskema kolonial huts batean sartuta gaude, eta orduan ez dakit. Ez dakit, osea, ez da, behintzat, eskema zarretan, pentsa genezaken ezer ezin dugu, nire ustez, galdu dugu, pentsat espazioarekin identifikatutako kultura bat eta politika bat, eta hori, nire ustez, hori zorua joan zaigu azpitik ez da. Eta orduan, ez dakit, Euskaldunek politika edo asmatu beharko dute zerbait, baina nik ez dute, ezin dute zer izan daiteken. Nik ikusten dut, rollo simboliko hori azpimarratu, niretzat gauza arraro pila bat da, gertatzen da. Nire ustez boto politikoa ere, abertzaleak maioria dira, beha nire ustez boto simboliko bada, ze Durango baten adibidez, edo edozein herri azpeitian, boto guztiak abertzalea dira, baina jendea gero diario asko lehitzen dago. Edo El Correo Español, edo Diario Navarra, eta orduan prensa hori frankista da ultranacionalista espainol, eta orduan hori da bizimodu kotidianoko gida moduko zerbait, ez da? Eta telebistaz aparte, eta gero telefonoaz aparte, hori. Orduan, boto simbolik badauzkago euskaldunek,
simbolismoa, rollo simbolikoa, politika ere oso simbolikoa da. Eta gero benetako aldaketak gauza berria sortzeko kapazidade oso mugatua da. Orduan, bueno, ez dakit. Nik arazoa ikusten dut, ez dut soluzioa. Soluzioa ez da idea bat izatea. Soluzioa da, herri horrek asmatu beharko du zerbait, baina ez dakit nola. Ez dakit. Esan zuten, 500.000 kanpotarrek harri behar zituztela laneko mano de obra falta delako. 500.000 ekarri behar zituztela Euskal Herrira, kanpotarrak. Orduan kolonizazio baten gaude. Euskal Jaurlaritzako hori esan berria da, hori 500.000 ekarri behar dituztela. Horiek, Ego Ameriketarrak ez dute ikasiko euskeraz, asko dia. Eta guk, Euskaldun 5 egon da, batekin, erderaz egiten deu, castellanos, orduan. Bai, nire ustez, gero, gizarte oso arraroa da, nik uste dut problema hizkuntzan, gero beste 1000 gauzatan, ez dakit, adibidez, nire lenguan piztu nuen telebista, eta mundu guztia hemen pazifista da, eta violentziaren kontra, eta hori, eta lenguan piztu nuen telebista, eta berri on bat bezala ipini zuten, Andoaingo fabrika batek produzitu behar zituela plan bat zeukala 10 urtetan produzitzeko, bestakit 4.000 milioi, ez dakit, zifra hola 4.000 milioi txip batzuk, gerra tanke amerikano batzuentzat. Eta dirutza zen, 10.000 urtetan, gauza bat, dagertu zen, errealeko presidentea, enpresako gerente moduan, eta hor, gero, gastu bakea goipetza eta ematen dut, gero inmigrante bat, agertzen bada kutsi batekin, ematen du terrorista itzela dela, edo ernaiko tipo bat, harrapatzen badute, pistola batekin, montatuko litzateke izugarrizko eskandaloa, eta armamentismoa, industria militarra eta armamentismoa, eta gauza bat, terriblea. Ustez, arazoe, ez da, hizkuntzarena, gizarte guztia dago oso arraro. Nik ikusten dut adibidez, harreman komunitario gutxitzen ari direla, eta jende guztia dagoela komunikatuta telefono bidez zeru batekin bezala, ez da? Eta harreman komunitarioak, politikoak izan daitezkenak, edo jendearen arteko zerba ahultzen ari direla, dauzkagun teknologiengatik eta bizimoduagatik, eta hori, eta gizarte oso arraro batean ari gara sartzen, ni ustez 16. mendean egon zen aldaketa handi bat, liburuarekin batea, Gutenberg, Renazimientoa eta orain arte, ni ustez orain kosmobizio aldaketa bat ari da gertatzen, eta ez dakigu gero inteligentzia artifiziala, baina da armamentismoa, inteligentzia artifiziala, 1000 gauza da, violentziaren momentu honetan inbertsio rentableena, baina asko haiti, industria militarra da. Orduan, mundua holan produktiba baldin bada violentzia, gerrak egon behar dira, hori osatzeko, eta orduan, gizarte oso arraro batean gaude, gero ikusten da, Trump eta hori, Trump ez da tipo bat soratu dela, eta ez da Trump, eta Milley, eta jente pilo bat, Ayuso, eta nire ustez dago mundu arraro bat, eta nire ustez incertidumbre itzela dago
orokorrean, ez da, gauza guztietan. Da hizkuntza, nire ustez Euskal Herria hiri latinoamerikano bada. Osa, ni trenez ibiltzen da, autobusean baina nire ustez horri ezaio horren motiboa ez da inmigrazioa. Ezke Kuba inhabitablea da, Argentina inhabitablea da, Ecuador inhabitablea da, Bolivia inhabitablea da, Afrika osoa inhabitablea da. Orduan, jende hori nonora joan behar da. Eta, nire uste mundua oso garraro. Eta ez dut ikusten dauden politikak, ulertzeko alegin eginda ere, lukete izango botererik. Nik telebista piztut entzunuen beste berri bat. Espainiako 3 bankuk, lehenengo 3 bankuk, IBEX-eko kotizazio duten, irabazi dutela otsailean eta martxoan, 2 hilabetetan, 11.000 milioi irabazi izan dutela. Diru horrekin, 3 bankuk. Diru horrekin, zer... Nik uste bankuek agintzen dute dana. Eta nik ez dut ikusten partido politiko bakar bat bankuen kontrako ezer egiteko gauza denik. Da bankuen ditadura baten azpian bizi gara, evidentemente, antzinatik. Eta bankuen kontra inok ezin du ezer egin. Eta, orduan gizarte ikusten dut, banku horren nun inbertitzen dute, armetan. Trumpek agindu du, 5 biderkatzeko 5 bider, estaduen presupuesto militar Europan. Eta baina dana da pakete bat, eta Euskaldunak, burruk armatuaren bidea, guretzat esen bide itxi bazan, da pixka desastre bat, bakearena bez gaitu inoren ematen, da herri txikien patua daukagu, aldugun egin behar dugu, baina ez daukagu zelan esaten da, sendero luminosorik inora. Ber zer ateratzen da, gero ona datorren jendea, onart, ni kanpoan egon naiz, eta nire ustez justua da, persona bakoitza bizitzea nahi duen lekuan, eta ona etortzen bada, asmatu beharko litzake forma, ona datozenek ulertzeko, beste hizkuntza bat daukatela, baina, ez dakit. Hizkuntza ikastera ezin duzu behartu, inor, ez dakit, oso gauza komplejoa da. Psikologoak egin. Unibertsitarioan 125, ez da tontokeria. Atzoko periodikoan edo gaurkoan zetorren, zuek irakurri dezute. 125 unibertsitarioa. Kontratamiento psikologiko. Hori pasada bada. Pasada bada. Ze hori gero dia medikaos dependientes del sistema económico. Hori terriblea da. Eta nik akordatzen naiz ikasketak egiten ditu nian, orain dela ja 30 urte, esan zuten que la siguiente guerra mundial iba a ser una guerra química. Eta hori gertau da. El COVID ha sido una guerra química. Entre comillas. Nos consiguieron encerrar a todos, a las 8 todos en casa, hicieron lo que quisieron, era mundu guztian, gaina. Mundu guztian, baina bueno, sin más. Baina esan nahi dut oin dela 30 urte esan zutela, que la siguiente guerra iba a ser química. Hori esan zuten ja, aspaldi. Eta hori izan da, han conseguido encerrar a todo el mundo a nivel mundial. Gizarte arraro batean gaude eta gero agintzen dauena, agintea terriblea da, dirua
diruaren neurria, jendea daukan dirua da gauza bat, humanoa edo neurri batekoa, eta hor badaude botere batzuk dirua daukatenak, eta Espainian sistema bankario guztia, ez da? Sistema bankarioa da terriblea. Diruaren jabetza horrekin. Eta, klaro, prensa guztia, adibidez, prensa, El País, ABC, jabe berberarena da gaur egun, lehen jabe Pradera eta bestea, eta jabeak zituzten, periodiko bakoitza diferente, ideologia diferentekoa, orain prensa, Espainiako prensa guztia, bankuena da. Eta dena. Baina, gizartean ni paiz ez daukat, ni jarraituko du poematxoak egiten horre. Ez daukat... Ederki, Joseba, amaitutzat eman barko dugu, gaurko saioa jarraituko dugu hemendik kanpora ere, eta mila esker, Joseba, jarraitu, poematxo horiek idazten, eta mila esker guztioi etortzeagatik, guri laguntzeagatik, eskerrik asko, agur.